Bueno, eskola gurien bihar asko egote zen. Egote zen, ude barri moduen hasi eta baia ota baten, otie bai. Bai. Solo eskinetan karka barra batzuk atrabea hor badire bere bai. Satzakata. Eta pilora solore gehienatan. Gero banan duteko, soloan geldike, segun horra bihar direna lan etxeko. Eta gero udean sartuko eran beti gehote zan, baserri handizenari lagundu. Txinakin nahi eskola horreko kentia besta zuen, eta gu eskola hori asko iltzen zan. Eta gure moden beste batzuk bere, hori barri guztietan bazerta zan. Gero azte zan, bedarra bateko sasoia, gari baten eskuz behin du, sarriagaz, gero berando godainagaz, gero gendike hori amaitzu zen. Gero hartu zorra, bedarra ziketeko baten, gero utiko zenean, bere bai egurri mini negureko lagundu. Preparen berri zeten zen, ez da, negureko... Bai, negureko. Eta hortik zitazien biharri gehianak. Eta neguen gero asko etxen pinu zulo egin, pinu sartuko zulo egin, okalitro sartut ezen gero baino bitxiago ega, bapere sartut ezan. Eta horza bere hori bai, eta honetariko biharri zitazien.